Matxa.info 2008ko iraia eta azaroaren artean eman ziren atxiloketak. Hiru sareka egon ziren. Egun horietan torturatuak izan ginen, guztiok. Eta gero gehienok espetxeratuak. Jabetetara atera ginen batzuk fidantza milionarioak ordaintzen, 86.000 euroko fidantzako sotara, ordaindu bai izan genituen. Eta orain 7 urte igaro dira, epaitu nahi gaituzte, Auzitegi Nazionalean, ez dugu epaiketa onartzen, ez daukate inolako legitimitaterik epaitzeko, ezin baita proiektu politiko bat epaitu. Uste dugu azken urteetan eman diren horrela pausoak txalogarriak direla, eskubide zibil eta politikoen aldeko mugimenduan, eta benetan txalotzekoa direla uste dugu. Animatu nahi dugu jendea bide horretan jarretzeko, eta guztion artean urtuko dugula. Animatu nahi dugu jendea larun batean Antoniutira joateko, arratsaldeko 6etan, zarata egiteko gailuekin. Horritu nahi dugu baita ere barruan dauden hiru lagunak, Iker, Iñaki eta Ibai. Hiru gazte daude espetxeratuak momentu honetan, gure sumario berdinean, kausa zerniengatik, baina gurekin batera epaituko dituzte ere, eta horitu nahi ditugu, ezin ditugu ahaztu, eta hau bezik dira Iñaki Marin, Ibai Azkona eta Iker Araguaz. Beste 16 gazte, oraindik daude sententzia itxoiten, eta edozein momentutan atera daitekeen epaia, beraz animatzea jendea ere adi egotera, eta ateratzen den momentuan erantzuteko. Iruñerriko herri harresiak epaiketa hau dela eta mobilizazio ezberdinak antolatu ditu datozen asteetan, eta lehenengoa izanen da larun bat honetan, maiatzaren bian, atxaldeko 6etan, Antoniutitik aterako den martxa edo burrumba bat, martxa saratatxu bat. Saratatxua dela esaten dut, eta horregatik animatu nahi ditugu Iruñako herritar guztiak haien sartagin, txilibito, bombo, bueno, saratagiteko daukaten kontu guztiekin joatera, gure asmoa delako Entzutegi Nazionalean epaiketa berri honen aurrean dugun haserrea adieraztea, ez? Eta beste behin ere esatea epaiketa politiko guztiak etetea dela dagoen irtenbide bakarra. Holako injustiziazko egoera baten aurrean. Martxa honen aurretik, Barainain eta Donibanetik zutabeak aterako dira, Egolenetik bosterdietan, eta Iturrama eta Rosadietik bunkerretik bosterdietan ere bai. Horrekin batera, gobernuko delegaritzaren aurrean, Espainiako gobernu delegaritzaren aurrean, epaiketak iraungo duen egunetan mobilizazioak edo kontzentrazioak eginen ditugu, goizeko 10:00-tik 12:00, eta maiatzaren 4-an eta 11:00 ere, atxaldeko 8:00, PPren egoitzaren aurrean egiten den kontzentraziora herritarrak deitu nahi ditugu, bereziki epaiketa hau salatzeko. Esan bezala, oraindik ere, Espainiar gobernuak erabaki hartua dauka epaiketa hauekin guztiekin jarraitzeko, Iruñerriko 10 gazteren aurkako epaiketa hau abiatuko da maiatzaren 4-an, baina 28 gazteren kontrako epaiketaren sententzia hor dago ere, askapenako epaiketa etorriko da, herrikoen kontrako sententziare gorenak edozein momentutan ebatziko du, eta segurako sarekadaren epaiketa ere seguruenik urte honetan bukaeran izanen dugu. Beraz, ezinbestekoa da guztiok erantzutea eta mobilizazio hauetan parte hartzea.